Irma! Kaixo! Kaixo! Zer moduz? Ondo tasu? Osangi? Zure izena? Ana! Ana! Ni zuaitz! Urte askotako! Berdin! Ana! Sandu zelaikoa? Bai, super sandu zelaikoa gainera. Hola? Super sandu zelaikoa. Super? Bai, hemen jaio naiz, nire gurasoak hemen bizi dira izan dira beti, hemen lan egiten dut eta hemen bizi naiz. Osa, que super sandu zelaiterra. Asko. Lan bertan egiten duzu auzoan? Bai, hemen auzoan ere. Nun egiten duzu lan? Ba, elkarte batetan deitzen da umetxea sandu zelai. Umetxea sandu zelai? Bai. Hemen jartzen duzta? Bai. Umetxea sandu zelai? Hori da. Eta zertan da za elkarteak? Lan egiten dugu auzoko txiki eta gazteekin, jarduera komunitarioak egiten ditugu eta batez ere parte hartzaileak. Eta elkarteak ze bultzatu nahi du gaztetxoekin edo? Pues zerbaiten parte sentitzea. Ados. Hori da oso garrantzitsua, batez ere pues, sandu zelaiko auzoan etorkin asko ditugu. Bai. Eta hau da pues, ongitorri emateko modurik onena. Ados. Eta ere badago beste gauza bat, sandu zelain da, baditugu bikastetxe, bai? Bikastetxe publiko bata euskaraz eta bestea gaztelaniaz. Eta orduan umetxea da elkartzen diren leku bakarra, haien artean nahasten diren leku bakarra. Eta hori da oso garrantzitsua guretzat. Ados, o sea, lanean pozik zaude? Oso pozik, netzat ez da lan bat. Ez da lan bat? Da bizimodu bat. Ados, eta gaztetxoak eta aurrak zurekin pozik daude? Hombre, espero dut baietz. Bai? Bai, bai, asko maiten haute, hori bai. Seguro nago, bai. Bueno, deitzen didate Ana Banana. Hola? Ana Banana. Ana Banana? Bai. Umetxean Ana Banana, eta auzoan ere? Batzutuk... Bai, bai, askok bai, Ana Banana. Ana Banana? Ana, non dizentozen edo... Ba, merkadillotik, Barañengo merkadillotik. Barañengo merkadillotik? Bai. Gauza gerostera joan zera? Ez, alderantziz, saltzera. Saltzera? Zer? Mandarinak eta laranjak saltzen ditut. Da hori? Pues, lagun bat daukat Tarragonakoa, eta duela urte asko ja, pentsatu genuen ideia ona izango zela ona ekartzea. Hemen oso garestia dago lako mandarina laranja, eta gainera ez daude oso onak. Eta baina arrakastan dia daukagu. Hau dira? Bai, bai. Ojo. Didarina famatuak. Zer dira? Didarina. Didarina? Didarina, deitzen ditugu horrela mandarinak. Zergatik? Didarina, ba nere lankidea Didak deitzen delako. Didak? Didak, tarduan mandarina hitza eta Didak, Didarina. Didak eta mandarina? Didarina. Didarina? Eta hori da marka? Hori da marka. Ostra, Didarina. Bai, bai. Ona daude? Superronak. Superronak? Superronak. Osa, supermandarinas? Supermandarinas. Didarina. Didarina. Anuncio ere indaiteke, eh? Vale. Oazen. Didarinak ematen dizkizu vitaminak. Tomatu desako? Bai, noski? Zari. Didarina. Didarina. Ea zer iruditzen zaizun. Zeusaina, eh? Eske benetazko mandarinak dira. Klar. Benetazkoak. Benetazkoak. Flipatzen nahi zara, baiet. Osa bai, da. Hombre, badakit, esan dizut. Didarina, gogoratu, eh? Didarina, ematen dizkizu, vitamina. Oie, nahi baldin baduzu, probestu dezakeguta ja gosari bat egin. Gosaria? Bai, nahi baldin baduzu. Nun baina. Hementxe bertan, obian. Nun? Obian. Obi? Obi. Bai, nire furgoneta ditzen da obi. Zer? Opel, Bibaro, obi. Horregatik da obi. Klaro. Nik beti jartzen dizkiet izenak kotxe guztiei. Abai? Bai. Adibidez? Nire laguna irantzuren furgoneta ditzen dugu La Pepa. La Pepa? Peyot Partner, La Pepa. Eta nire laguna handerrena adibidez La Ziber. Ziber? Citroen Berlingo. Citroen Berlingo? Bai, Citroen Berlingo, Ziber. Tauda? Obi. Obi. Opel Bibaro. Cariño, adiós su furgoneta. Hombre, handia, bai, bai. Bai. Uf, nera metxa izan zen furgoneta izatea, eta azkenean, pues, diru asko aurreztu eta gero, pues, erosi nuen obia. Eta, nun erosi zen nuen hau? Gualapopen erosi nuen. Gualapop. Gualapop? Utsuz ezagutzen Gualapop. Gualapopen furgoneta saltzen dira? Bai, bai, furgoneta saltzen dira. Ana, gozalduko dugu? Dugu? Bai? Venga, bai. Lehenengo maia. Ez oso polita, bale, badakit. Ojo. Baina da nere maia, así que... Maia, zuretzat. Zuno? Tak. Obia. Eta edalontzira. Horrela. Hau da, egunero gozaltzen dudana. Egunero? Egunero. Duela bi urte dorrela. Duela bi urte? Bai, konfinamendua bukatu zenetik, pues pizka bat lo ditu nintzen mundu guztia bezala, eta orduan dietista batetara joan nintzen, auzoko dietista batetara, eta pues esan zidan hau gozaltzeko egunero. Hau? Hau, ez dia. Ez dia? Gazta freskoa. Bai? Eta mandarinak noski baietz, tostadita batekin. Ados. Eta hori da egunero gozaltzen dudana. Egunero? Egunero. Hango dugu? Venga, venga. Aurrera. Bizikiko dut. Ta, tamen? Kafea, kafea. Kafea. Bat. Bai. Bat. Oso, do. Eta bi. Ta. Ale. Kafe pizkat? Bai, mesedez. Tak, ojo, importante, nola ez? San Ferminak. San Fermin. Importante, ez da? Oso importantea. Tak. Hau da,
zure dieta? Bai, nire dieta. Dietatik egiten dudan gauza bakarra da. Gauza bakarra? Bai. Pues gozaria ondo egiten dudala, baina gainontzeko gauzak ez. Aber, ondo jaten dut, baina eske esan zian dietistak garagardoa uzteko eta... Ze esan zizun? Garagardoa uzteko. Garagardoa uzteko? Bai. Ta? Pues nire bizitzen garagardoa ere leku importantea dauka. Eta orduan bakarrik gozatzen dut, hau. Osa... Gau eso. Markatu, Ana. Zezan zizun kentzeko? Garagardoa. Kafea ez, ezta? Kafea, eh. Kafea hartu ezak. Buskatzen zait bilo bat kafea gainera. Ba, bueno. Ba... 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 Markatu, eh? Gara, En fin, tosta kafeakin, da... Bai, bai, eta mandarinak. Eta mandarinak, bueno, didarina. Bai. Eh? Didarina kafeakin. Didarina kafeakin. Anunzio berri bat egin dezake guzta. Venga, bai. Goizean goiz, didarina eta kafeina. Hone egin, eh? Hone egin. Disfrutatu hoie. Oso ona. Oso ona. Baietz, hombre, badakit. Ana, Ana banana, Ana banana. Ana que furgonetei eta kotxei izena jartzen dizkie. Obi, Opel Vivaro. Pepa, Peugeot Partner. Ziber, Citroen Berlingo. Zure furgonetari izen berri bat jarri genieza joke? Bai. Inglesez furgoneta da, van. V-A-N, van. Tak, baduka du izen berria. Ana, van, Ana, eh? Ta bestetik. Ana da, super sanduzelaikoa. Ta bere mandarina dira, super mandarinak. Anunzio batean genuen, didarinak ematen dizkizu? Vitaminak. Ba, beste anunzio batean godu gu nahi bozu. Ni naiz sanduzelaiko superman darin.